Orain arte, gure bizitzen gain erabaki dutenek prekarietatera kondenatu gaituzte. Gure arazoak kontuan hartu gabe, eta gure nahi eta beharrak une oro alboratuz. Haiek gure ordez erabakitzen dute, baina baita gure kontra ere. Baina gu gara gazteon prekarietatearekin amaitu eta kalitatezko lan duinaren alde egingo dugunak. Aldi baterako lan kontratuen abusoarekin amaitu eta 1200 euroko soldata minimoa bezalako neurriak ezarriz. Gu gara elkarzaintzatik egunero Euskal Herria sostengatzen dugunak. Bizitzak eta lurrak erdigunean jarriz jarduten dugunak. Gugan gorpuzten da soldata arrakala, eta horri aurre egiteko emakume gazteontzat laguntza bereziak planteatzen ditugu. Euskaraz eta euskaratik ari garenok, denon hizkuntza eskubideen defentsan. Dena erabaki nahi dugunak, dena aldatzeko, gure errepublika eraikitzeko. Gure bizi proiektua garatzeko eta gazteon emantzipazioa bultzatzeko, 300 euroko oinarrizko errenta ezarri, 11.000 etxe bizitza alokairu publikora bideratu eta alokairuen prezioak mugatzera konprometitzen garena. Pribatizatzen eta murrizten duten hezkuntza eredu baten aurrean, ikasleak erdigunean jarriko dituen hezkuntza eredu bat eraikitzen ari garena. Honen bidean, bekak 150 handitu eta hezkuntza lege bat ezarriko dugu. Belauniko nahi duten belaunaldia gara, baina gu pres gaude. Politika ez delako gorbatadun gizonen kontua. Gazteok pres gaude, gurea behar lukena behingoz eskuratzeko, gure bizitzen gain guk erabakitzeko. Gu pres gaude, eta zu?